Bai, hemen esan da, uharte bat garela Europako hegoaldean, eta hori da arazoa, Zelai anderea. Uharte bat dela Euskal Herrikoa, hori da arazoa. Horregatik sortu da antzeslan hau, makro eskualdearen antzeslana. Eta ez bakarrik asmo propagandistiko ez lehen esan dudan bezala. Nik uste, atera dela kajoi batetik, hautsez betetako kajoi batetik, beste asmo batekin ere bai, eta da, atentzioa desbideratzeko. Atentzioa desbideratzeko kudeaketa desastroso batetik. Eta kudeaketa desastroso horretan, ados gaude, Espainiar estatuak badu erruaren zati bat. Zuk eman diozu suspenso bat, baina ez da suspenditu behar den bakarra. Ze Jaurlaritza ere, ari da bere lanak egiten kudeaketa desastroso horretan. Ze, karo, hemen hitz egiten da atzerapenez, baina zenbat atzeratu dira Jaurlaritzaren esku dauden tarteak. Ze, obratzar honek irailean 17 urte betetzen ditu, eta 17 urte horietatik zenbat darama Jaurlaritza egiten Hernani eta Astigarraga arteko 2,4 kilometro. Zenbat urte? 10 urte baino gehiago daramatza egiten tarte hori. Eta oraindik ez du bukatu. Esaten du igual datorren urtean bukatzen duela. Igual edo ez. Eta guazen ikustera, mugaren alde batean eta bestean gertatzen ari dena obra honekin. Ze hau guztia montatu da, besteak beste, esan duelako Frantziak ez duela 2052 baino helenago euro bat sartuko plataforma berria eraikitzen, eta ondorioz Bordeleko, Baionako eta Irungo alkateek eskatu dute gaur egun dagoen trenbidearen modernizazioa, eta zer egiten ari zarete zuek mugaren bestaldean, mugaren alde honetan? Hori, begira, berdez dagoena da Astigarraga eta Irun Donostiatik lotzen duen gaur egungo trenbidea. Hori modernizatzen ari zarete. Kasu honetan Adif egiten ari da obra, hori sartzen ari da 3. errei bat. Ez da egiten ari AHT-aren plataforma berri bat. AHT-aren plataforma berria gorriz dagoena da. Zenbat dago eginda plataforma berri horretaz? Zenbat zentimetro daude eginda? 0? Ez duzu hasi obra hori? Ez da hasi. Eta hori enkomienda bidez daukazu zuek egiteko. Are gehiago, sartuta zegoen Euskal Herrikoaren hitzarmen orokorrean, eta kendu duzue, azken urtean, kendu duzue hitzarmen horretatik zeren eta ez zineten ailegatzen bertan esartzen ziren epeetara. Alegia zuek ere atzeratzen ari zineten, eta hori kendu duzue hitzarmenetik. Eta beraz, oraintxe bertan, zati gorri hori ez da hasi, zatitxo bat bakarrik dago proiektatuta, eta bestea ez dago ez da proiektatuta ere. Beraz, eskatzen ari zarete, Frantziak egin dezala, tarte batean plataforma berri bat, oraingoz loturarik izango ez duena bidasoaren hegoaldera. Hori zaudete eskatzen. Ez dugu zer ulertzen. Uste dugu benetan, modernizatu beharko liratekela gaur egun dauden trenbideak, esan dugu lehen, alternatibak badaude frogatuta dago datuekin, eta urrunago joan gabe, Barrio jaunak eskatzen dit beste Europa estatuko beste autonomia erkidegoak jartzeko adibide bezala. Zer egingo da Castejon eta Logroño artean, Barrio jauna? Ze hor ere plataforma berri bat proiektatuta zegoen, eta EAJ ere atera zen horren kontra hitz egitera. Zer egingo da? Modernizatu. Modernizatu egingo da Castejon eta Logroño arteko trenbidea gaur egun dagoena. Eta zer egingo da Teruel, Zaragoza, Teruel eta Canfranc artean? Plataforma berri bat? Ez. Modernizatu egingo da gaur egun, modernizatuko da gaur egun dagoen trenbidea. Eta hori da guk eskatzen duguna, eta uste dugu logikoena litzatekela hori egitea Miranda, Gasteiz eta Altsasu artean, eta Iruñara ailegatuz, eta baita ere logikoena litzateke Baiona, Irun eta Bordeleko alkateek dioten bezala, Bordele eta Irun artean.